Arquez Rodríguezek urgentziazko agerraldia egingo du, goizeko 11:04 guk ere horri helduko diogu, eta tira, honi guztiari buruz izango du zer esana gure hurrengo gonbidatuak, Irati. Bai, gurekin baitugu Noel Danju, Eusko Jaurlaritzako Gasun eta Finantza sailburua. Danju jauna, egunon. Kaixo, egunon. Lehenik eta behin izendapen horren gainean galdetu nahi dizut, Mikel Manzizidor izango delako Ararteko berria, alaxe adostu duzu Alderdi Popularrarekin, zer kontatu dezakezu Manzizidorren gainean? Bueno, ni balorazio politikorik ez dut egingo, baina bai pentsatzen dut, Arartekok ahalik eta oso azkar, utxune hori bete da, eta nik uste hori ona dela instituzioentzat, eta pentsatzen dut ondo egingo dula, baina ez dut gai hortan bereziki opinio berezik. Bai, galdetu balizutela, azken orduetan legebiltzarren ikusi dugu ezoiko irudi horren gainean ezinbestean, gehiengo alternatibo bat ikusi dugu, EH Bildu PSE eta Sumarrek sortua, Gasteizko Arana zentro horren inguruan. Kezkaz ikusten duzu mugimendua? Nik argidak egunero ikusten dudala, eta astero ikusten dudana da gobernu barruan klima normala dela, lehenengo egunetikan, eta hola jarraitzen du. Beraz, nik gobernuan ikusten dudana da, guk badakagula konpromiso batzu betetzeko, gobernu programa badakagu, eta hortan zentraturik gaude. Nik gainontzeko egia zen Eusko Jaurlaritzatik argidakagu zer egin behar dugun, egiten egea, eta zentzu hortan gainontzeko gauzak ez digut influitzen nolabait. Joseba Díaz Antxustegik aipatu duelako agien estrategia honekin lortu nahi dutena da, bi gobernukideen arteko harremana gaiztotzea ez daudete beraz kezkaturik, hori lortuko dutene. Eusko Jaurlaritzan komentatu dizudana, giroa oso ona da, lan giroa elkarlanean gaude programa gobernuan aurrera pausoak ematen, eta hortan gabiltza egunero. Legebiltzarrean aurrekontu proiektuak abiatu du bere bidea, Bakartxo Tejeraren presidentearen eskuetan utzi duzuzuk berak. Aste honetan zehar xetu ditugu kopuru horiek baino gehiagotan, 16.678 milioi dira, ia beste 1.000 milioi gehiago. Zenbaki horietatik haratago, ze ideiarekin gustatuko litzaizuke biztanleria gelditzea? Dudarik gabe, aurrekontu hauek zifraz aparte, zifrak guzti hauen atzetikan, aurkeztu ditugun aurrekontuak argi dugu bi gai batez ere betetzen nahi direla, bi funtzio betetzen nahi direla. Alde batetikan, herritarrak dituzten kezkak eta arazoak hoiei frente egitea, eta zentzu hortan argi ikusi daiteke etxebizitza adibidez dela saia gehien handitzen den saia, gehien hazten dena, 6,8%. Eta beste gai bat ere, nik esaten nuen beste egunean, beste gai bat, beste arazo bat, edo beste kezka bat dagoena da, kalean lasai ibiltzea, eta segurtasuna ere beste saia garrantzitsu bat da, non hor hazkunde handi bat jartzen dugu, hor lehentasuna hor jarri dugu, eta beste saien ez dakate olako hazkunderik. Eta beste herritarron kezkeri aurrera egiteko hori lehenengo izango litzakete, eta beste bat argi dugu, gobernunek argi daka lanean hasi ginen momentutikan etorkizunerako prestatu behar dugula, eta horretarako inbertsioak egiten egira, eta aurrekontu hauek hori ere dakate, ezaugarri hori dakate, zentzu hortan inbertsio publikoa eguneko 12 igotzen da, 3 aldiz gehiago gainontzeko aurrekontua baino, eta hor ere inbertsio transformalak edo eraldatzaileak bere erreflejoa dakate. Hurrengo gunetan, sailburu bakoitza joango da xeetzen bere alorreko aurrekontua, batzuek eta aipatzen zenuen ikusmin gehiago sortuko dutela ezinbestean etxebizitzarenak adibidez. Zer kontatu dezakezu, diru hori zertara bideratuko da? Hor, etxebizitzan inguruan egiten dugun apostua fuertea da, sendoa, oso sendoa da. Lehenengo aldiz, 500 milioi baino gehiago aurrekontua izango du, 482 milioi, 20 milioi lehenengo pausoak ematen, gizarte funts, etxebizitzako gizarte funts hortan, lehenengo pausoak ematen dugu, hilabeteak daramagu hontan lanean, eta bestalde, beste laguntzak hor, neurriak ez dira bakarrak, baizik eta neurri asko hartzen nahi dira, Deniz Itsasok, sailburuak aukera aukiko du datorren astean xehetasun gehiago emateko, eta guk desde logo hortan oso argi dakagu lehentasuna izan duela eta hor jarri dugula errekurtso gehienak.
Titular asko okupatu dituen kontua zorpetzaren maila izan da, edabide batzuetan aipatu baitute 91% igotzera ere iritsiko dela, zuk argitu berri duzu, ezta? Barne produktu gordinaren gaineko zorpetze hori ez dela hainbeste igoko. Argitu iguzu, zehazki zer gertatu den hor? Bueno, hor, segun ze datuak hartzen dituzun, eta zeirrekin konparatzen dezun, hor, logikamente, agertzen zaizkizu, diferentzi batzuk, ez? Esan edo, guk apostu garrantzitsu bat egiten nahi geha. Guk 935 milioi euroko zorpetze bat eskatu dugu. Legebiltzarrak onartu zuen zorpetze hori maiatzaren 22an onartu zen Legebiltzarren Voxen botoa bakarra aurka eukizun, gainontzeko guztiak aurrera eman zuen pausoa, eta 1.000 milioi horiek helburu argi bat dakate. Inbertsio produktibo izan behar du. Eta hori zergatikan argi dakagulako industria indartu behar dugula. Orduan, hor 2.324 milioiatik, 2008an eskatuko ditugu 2.324 milioi, ia 1.000 milioi honetako da, inbertsioak egiteko. Hau ez da gasto, hau da etorkizuna eraikitzeko. Etorkizunean enplegunak egitzeko, etorkizunean herria beratsa bat izateko. Eta bestalde, hor 2.324 milioiek hori da zorpetze gordina. Hau esan nahi dut, datorren urtean ditugu beste 900 milioi bentzimendua iristen dela, eta berritu behar dugula. Beraz, nik, segun nola neurtzen duzun, batez ere, 1.000 milioiok zertzen baituzu, konparatzen baduzu lehen urteakin, noski, azkunde oso handia dela. Argi eta garbi utzi dugu zer egiten egea 1.000 milioioekin. Ez da, helburu bakarra daka, eta gero, nola neurtu behar da, nola ulertzen dugun guk neurtu behar dugula, eta neurtzen dela zorpetza. Hori, BPG-arekin harremanetan jartzen, erlazioakin jartzen. Eta guk bukatuko dugu 11,9an. Guk abenduaren 23an, lehen urteko abenduaren 23an, batzorde misto eduki genuen, hor limite bat lortu genuen, 13a, eta guk esaten nahi garena, eta ondoren apirilaren 10ean fleksibilitatea gehiago lortu genuen, egoera berezietako, erabiltzeko, eta esan nahi dut, oraindikan aurkeztu dugun aurrekontuekin, aurkeztan egaren zorpetze maila oso urriti dago. 11,9, 13 edo 15 arte, hortikan margina dago. Aipatu dugu, sailburu bakoitza joango dela xetzen aurrekontu bakoitzarekin zer egingo dudan sailean. Behin hori bukatuta, negoziazioi eusteko garaia iritsiko zaizue? Ze sentsaziorekin egiten diozu aurre erronka hori? Guk eskuzabalakin planteatzen dugu elkarrizketak, eduki behar ditugun elkarrizketak, eta akordio hori iristeko prest. Zentzu hortan ere esan nahi dut, hemendikan egun gutxitara, edo datorren egunetara, pentsatzen dut bilerak hasiko diala, proiektua aurkeztu ondoren bilerak, baina ere esan nahi dut, betetzen ari garela, lehen urtean talde politikoekin ezarri genitun baldintzak. Lehen urtean gogoratu behar dugu, udan sartzen gerala gobernuan, eta bai proiektu aurkeztu genuen, eta horretikan ez geniturin kontakturik euki taldekin. Baina lehen urtean, 3 baldintza jarri genitun. Lehenengoa izan duzen, jarraibide ekonomikoak, o aurrekontuen jarraibideak, direktrizes ekonomika ez delakoak, aurkezten genuen elkarrizketa bat, kontaktu bat, bilera bat ukiko genuela, ustaian ukiko genuen, bete dugu. Ere, urrengo pausua, aurrekontuen helburuen inguruan irizpide politikoak horren gain hitz egitea, eta lehendakariak irailaren 5ean irekizun bilera erronda bat edo bilera sorta bat, eta gai zerrenda barruan ere zegoen aurrekontuen gaia, bete dugu, beraz, eta 3. baldintza zen, diskrezioa, eta nik uste betetzen nahi garela. Beraz, gure aldetik nik uste, konfiantzazko klimak dakagula, aurretik ditugun bilerak, eta negoziaziotako bilerak,
aurrera emateko. EH Bilduk salatu baitu, Jaurlaritzak ez dituela berarekin landu aurre proiektu edo proiektu horretarako xietasunak, ez zuk ertan aipatu zenuen, urriaren 28 baina aurretik bilduko zinetela talde guztiekin, beraz, bai gertatu direla bilera horiek? Hori da, betetzen egera guk, han bertan ezarri ziren baldintzak talde ezberdinekin, ez bakar batekin, eta esandakoa, aurretikan, jarraibide irizpide ekonomikoak o directrices presupuestarias delakoekin horrekin bildu ginen, berriz ere lehendakaria bilera bat eukizun, gero beste kontaktu bat ere egondu da, eta beraz bai harritzen hau zentzu batean, hor nik ekainaren amarrean esan nula proiektuko aurrekontua aurkeztun baino lehen bilduko girela, eta hor daude, hor egondu dira bilerak, ez? Mendikan aurrera, nik uste, konfiantzazk klima hori existitzen dela, eta normaltasunekin nik espero dut jarrera ere beraien aldetikan ona izatea, eta hizketan hasiko gea. Konfiantza klima hori beraz baduzu, gaur-gaurko? Gure aldetikan bai. Eta bai, nik ere pentsatzen dut batzutan komunikabideak eta egia esan elkarrizketak diskrezioz egitea eta hobe da, baina hasiko gera elkarrizketak eukitzen eta pentsatzen dut baiet. Sumar ere prest agertu da hitz egiteko, naiz eta ez dauden guztiz ados zuen proiektuarekin, Alderdi Popularrak ere kontinuistak deitu ditu, hiru alderdi horien artean badago baten bat aukera gehiago ikusten duzuela berarekin akordio bat izteko, lehentasunik ote duzu, Ez gera gure aldetikan planteamendua, guk aurkeztu dugu gure aurrekontuak, orain ikusiko dugu bakoitzak ze sensibilidadeak, baina ez daude bat ere preferentziak, hau gauza dira, herritarrok zer behar duten, ea aurrekontuak alik eta hoberen beraien nahiari erantzun ematen dien, guk argidakagu aurrekontu hauek sendoak direla, herritarren arazoi aurre egiteko erantzuna ematen dietela, baina prest gauden zutera bakoitzaren ikuspuntu ezberdina eta hobetzera alba da. Lehenengo legealdiko aurrekontu horietan hasieran bai ikusi genuela kaso giro hobea, baina azkenean oposizio guztiak aurka bozkatu zuen, kasu honetan zenbateko aukera ikusten duzu irudi hori aldatzeko eta kaso baten batek babesteko zuen. Barkatu irati, aurrekontuen inguruan zen? Iazko negoziazio horietan hasiera batean akaso giro hobea zegoela eta azkenean guztiek aurka bozkatu zutela. Aurten hasieratik giroa nahasia dago. Ez de pentsatzen nahasia dagoela, bai nik sensazio badakat déjà vu bat bezala dagoela, ez? Orain hor planteamendu batzuk daude, nik Eusko Jaurlaritzan ez dugu proposamenik EH Bildu inguruan pentsatzen nahi naiz, jaso momentuz, beste maila batean dago, zentzu hortan, pixkat ez, lehengo urtean gertatu zen ingurura ideia dakat, baina beste Partido Popular eta Sumarrekin eta Bildukin ere, nik pentsatzen dut, ikusiko dugu leixeriko gera eta diskrezioz, mai baten inguruan hor ikusiko dugu aukerak dauden. Aurrekontu horren barruan inbertsioak ere daude, enpresa giltzarrietan, KAF, ITP Aero edo Talgoren kasuan ere bai, Jainaragerekin sortu den zurrunbilo horren guztiaren erdian, inbertsiorik imaginatzuta aurrera jarraitzen dutela, horrek akaso konfiantza bat edo erakusten du Jainagarekiko? Guk argi dakagu hemen Talgo ez proiektu estrategiko bat dela, beraz, banatu behar dugu nolabait zer den Talgoren proiektua, proiektu industriala bada, enpresa traktore bada, Euskal Herrian enplegu asko sortzen dituna, bai zuzenki eta bai de manera indirekta esango genuke, eta orduan argi dakagu hor aurrera jarretuko dugula eta jarraitzen egitea eta pausoak ematen dira eta egutegiak eta dena martxa doaz. Jainagarek inguruan kontu nik uste dut prudentzia asko eduki behar degula. Hor auzitegi nazionalan dago, nik uste ere bai, hor argi utzi dugu, presunción de inocencia, errugabetasunaren presuntzio hori ere respetatu behar da, eta esaten dudana, audientzia nazionala hor kaso badago eta errespetatu behar dugu, guk informazioa eskatu dugu, atzo bertan zehozer argitu zehozer esan zuen komunikatu zuen, baina hor ere zentzuzko gauza bat esan du. Audientzia nazionalan dagoen bitartean, auzitegi nazionalan, hor emango ditugula
esplikazioak guri ere emango digu, detaile guztiekin, eta orduan, itxaron barko dugu, entzutera, bere defantsa berak egitea, eta esaten duguna, argi dakagu guk, hor, ni uste hemen kontuz eta tentuz ibili behar gehala kasu hauetan, ez? Baina argi dakagu talgokin aurrera jarretuko dugula eta bueno, zentzortan lasai gaude. Azaroaren 12an deklaratu beharko du Jainagak, horren arabera talgorekiko duzuen ez dakit postura edo, aldatuko duzu edo guztiz banatzen dituzue bi gauzak? Irati, guk proiektu aurrera jarretuko dugu. Vale? Eta gero beste Jainagaren inguruan pentsatzen dut, esan duguna, oso gai delikatua da, ditun imputazioak edo oso delikatua dago, auzitegi nazionalean dago, beraz gu argi dakagu guri nahi deguna da industria garrantzitsu bat hemen geratzea. Nik banatuko nituen bi gauzak eta berdin esaten dut, nik uste erruguetasun presuntzio hori mantendu behar dugula. Daten guruan ere galdetu behar dizut, Maria Barretxenak adierazi du talgoren operazioan ez duela espero honek eraginik izango duenik, hasiera batean urte amaiera aurretik aurrera pausoak ematea aurre ikusten zen, beste data batzuek dituzu orain mahai gainean? Data berdina ditugu, aurrera jarraitzen du proiektua eta zentzu hortan ez dago aldaketarik. Talgoren etorkizunerako batzordean aulki bat izatea eskatuko du Eusko Jaurlaritzak? Hasiera batean ez ezkoan zineten? Guri ez da aulkia egoteala ez, nik uste hori ez dela Eusko Jaurlaritzatikan eta hori ez dago mahai gainean, hori ez da garrantzitsuena. Garrantzitsuena izango litzateke gu gai izatea, kasu honetan Arabara, Euskal Herrira, inbertsio gehiago ekartzea, dagoen enplegu gehiago sortzea, eta albada ere, enpresa berriro nera etortzea, garri batean Madrila juntzen, handago sedea, eta albada hori da guri inporta zaiguna. Talgo bakarrik ez, BBVak ere titular asko okupatu ditu azken asteetan Sabadellekiko opa horrek huts egin ostean. Horrean aldetik, BBVak esan baitu kapitulu hori da itxiko duela, urrengo edo etorkizunera begira dagoela, zeintzuk izan beharko lirateke BBVaren urrengo urratsak? BBVa Eusko Finantza Aliantzan barruan dago, martxoaren 3 sinatuzun, konprometitua dago herri honekin, eta nahi deguna da, gero eta inpaktu gehiago eukitzea hemen, bai maileguak ematen pertsona fizikoi, enpresei, azken finean guri ajola zaiguna da, finantza entitate ezberdinak, agente ezberdinak, berai, enpresei eta enpresa berdituzten eta industria berdin dirua, nolabait bideratzea, eta nik uste dut hori lortzen nahi garela. Esan dudan bezala, martxoan inuen Finantza Aliantza sinatu genuen, plan industriala aurkeztu zen ekainean, guk orain Euskadi eraldatuz inbertsio plana aurkeztu dugu, nik uste pausoak ematen egerena, gure gobernu programan genukela, eta nik egizan valorazio positiboa egiten dut hilabete hauetaz. Etorkizunera begira ere jarriko gara, valorazio positiboa egin baituzue dauden aurreikuspen ekonomiko ez, mahai gainean momentuz, hazkundea eta lan gehiago sortzea, ez da? Bai, horren dela 2 aste, urriaren 13an eduki genuen Consejo Vasco de Finanzas, eta aurreikuspenak ditugunak onak dira, enplegua sortzen den bitartean, ere diru bilketak ondo jongo dira, hor daude zenbakiak, eta zentzu hortan ekonomia puntutik ere, desazelerazioa, azken urteetan desazelerazioa egoten nahi da, datorren urterako pitin bat gehiago ere espero da, baina hazkundea da, eta hazkundea dagoen bitartean gauzak ondo dazte. Amaitu baino lehen, azken egunetan ezagutu dugun albiste baten gainean ere galdetu nahi dizut, BBKak eskaintza egin baitu Aiesaren dibizio teknologikoarengatik eta horrek suposatuko luke Ibermatikari euskal sustraiak edo berriz ere berreskuratzea. Zein balorazio egiten duzu jaurlaritzak? Oso positiboa, noski. Guk argi dakagu hemen enpresak dauden enpresak eta sustrai Euskadiko sustraia dakatenak garai batean, kasu honetan bezala, Sevillako enpresa batek erosizun, orain Ibermatika ez da bakarrik Ibermatika, Aiesa da.
Aiesa da, esan edet ez dela bakarrik Ibermatiko negozioa, beste enpresa bada, eta sortzen ari diren entzun dugun notiziakin positiboa izan behar du. Nahitan nahi ez, eren berriz ere, pentsatzen dut hemendikan kontrola ukitzea hori beharrezkoa da, milaka postu daude ere, hor eta hori da nahi duguna. Manuel Lanjo Ogasun eta Finantza Sailburua, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei, mila esker. Eta horrengo arte. Hasiera eta ordu honetan saturtzea begira gaude, ezta? Izan ere, Cervantes kaleko 30 bat etxebizitzetako bizilagunak entzerratuta daramate, eren egun gauetik. Lokal batean egindako obren ondorioz, etxebizitzen patio ondoratu da, eta etxetik ezin irten sartu dabiltza, akaso, ordu honetarako lehenak atera izan dira, Kerman Santiago. Bertako langileek esan digutenaren arabera, askoz jota eguerdiko ordu bietan bukatuko dute lan horrekin eta ordu horretarako bai atera izango dira.